Kaixo danori barriro be. Gaurkoan trikitizako bigarren ariketa teknikoa izango da. Eta gogoratu nahi dotzutie, lehengo bideotik, batik bat, zelan ariketa hauek burmuin eta atzamarren arteko erlazioa indartzeko egiten dugula hasieratik. Eta batik bat bebai 4 eta 5 atzamar horrek errefortza al izateko. Gaur dekogun ariketa apurtxu bet gatzaue izango da. Batik bat guk bidaliko txagulako 2 informazio desberdin. Bat berantzkoa eta beste bat gorantzkoa izango da. Egingo duguna izango da 2, 3, 5, 4. Hau da, bera eta gora. Beti be, kanpoko lerroan zabaltzen egingo dugu eta barruko lerroan gorantz eta auspoa izten egingo dugu. Bagoaz ariketagaz. Baliteke batzuk ez ulertzie ariketa honek zertarako eiten dizen. Batik bat, ez dauelako ikusten trikitizako zein abestitan aplikatzen dugu zen. Baina gogoratu nahi dotzutie, ariketa honek ez tekoiela helburu hori, bale? Horretarako beste ariketa batzuk dekoguz. Momentu honetara behin heldute, nire ikaslieri esaten dotzatie, 3 kombinazio hauek ein eta gero, eurek bebai beste kombinazio batzuk asmatu aldotxu ziela. Posizio eta eskuaren mugimendu berdinen jarraituz, eurek gure deuen kombinazio guztizek eiteko kapazak izen aldizela. Euren ahultasunek edo euren abiliadiek zeintzuk dizen kontuten hartute. Eta nire ikasliek askotan sortzen duen beste ariketa bat oso divertigarria da, eta batik bat izaten da kanpoko atzamarrak eta barruko atzamarrak erabilitze. Hau da, 2, 5, 3, 4, berantzko mugimentua egiten dugunien eta gorantzko mugimentua egiten dugunien 5, 2, 4, 3. Gaurko bideonetan, hau izenda dana, eskerrik asko eta gogoratu, ariketa guzti hauek hemendik aurrera zuek guzuzien digitazioak erabilitze ein aldo zuziela. Hurrengora arte.